Lezoko Ijurko auzoko etxe honetan jarri behar zituzten udal langileek atezatekoaren zintzilikailuak, baina bizilagunak jaitsi eta galarazi egin diete. Horietako bat Juan Cruz izan da. Eta ni jaren paretan, kontra. Eta torzi de la brigada eta ate hortikan. Eta zergatik, que tenemos que poner aquí los postes horiek eta, pues ez, hau da una zona privada, da nire fatxada, da nire etxea eta hemen ez duzu jarriko. Udaltzainak iritsi dira eta une horretan eztabaida sortu da agente baten eta bizilagunaren artean. Sartu naz behakin, bultzen dut behai. Eta ja, ez du eskuak aiatzea, baino. Tentsio uneak izan dira eta ertzaintzak 4 bizilagun identifikatu ditu. Fatxadetan esekilekuak jartzeko udalak bizilagunen baimena behar duela diote. Baimena hori, lehendabizi behar dute bizilagunaren baimena. Lezoko alkateak ez du adierazpenik egiterik nahi izan, baina argi utzi du salatu egingo dituela goizeko mehatxuak eta irainak. Bizilagunek diotenaren kontra udalak dio eskumena duela zintzilikailuak jartzeko, beste hiri altzariak jartzeko duen bezalaxe. Alkateak aurrera jarraituko duela dio. Lezo Garbia plataformak udalak ez duela beraiekin bildu nahi salatzen du eta egoera okerrera doala. Jendia oso urdurik, oso bero dago eta edozein gauza gertatu liteke.